errealitatea ez, proiektu horrekin, Donostiako emakumeen maparekin bisibilizatu nahi izan dena da, oraindik ere espazio publikoan ez dagoela emakumeen ekarpenen aitortza bat, ez? Eta hori, badauzkagula erregin batzuk, orai, kale batzutan, baino guretzako importantea zen ere ikustea beste emakume askok igual ekarpenak egin dituztela bai hirian eta bai, ez bakarri Donostian, Euskal Herri mailan eta horiek ez daukatela izenik, ez? Eta hori, datuetara joeten baldin bagea argi eta garbi ikusten dugu. Erabiltzen dugu datuak dira kale guztietatik 6% ez dela iristen emakumeen izenak, ez? Horregia oso datu adierazgarria da eta zerbait esaten dugu, ez? Oso datu txikia dela. Oraindik ere gizonezkoen kale izenak askoz gehiago direla emakumeenak, beraz aitortza bai historikoa, kulturala eta publikoa egiten zaiela oraindik ere gizonei askoz gehiago. Maialen gure kide bat Donostiako emakumeen etxe elkartean parte hartzen duna, emakumeak eta hiria foroan parte hartzen duna ere, berdintasun masterreko bere lana izan zen hau egitea, ez? Berari espazio publikoa eta hiria lantzen ari zen, ikuspegi feminista batetik, eta kaleena iruditu zitzaion oso adierazgarria eta beharrezkoa zela mahai gainean jartzea, publiko egitea. Azkenean, egunerokotasunean dagoen zerbait da, baina askotan ez gara gelditzen pentsatzera nola egituratzen diran gure hiriak, ez? Eta gaina egiturat horrek ze eragina dauka gure kulturan. Emakumeak eta hiria foroa da elkarte bat, emakume ezberdinak eta feminista ezberdinak osatzen dugunak, berdintasun sailarekin batera elkarlanean gaudenak, eta foroaren asmoa edo helburua da hiria espazio publiko bezala ikuspegi feminista batetik lantzea. Horrek zer esan nahi du? Kale izenak lantzen ditugula, baina baita ere hirigintzako proiektuak, auzoak nola egiten dira, nola eraikitzen dira, etxe bizitzak ere lantzen da segurtasuna edo indarkeria matxista nola ematen da espazio publikoan eta hori saiesteko ze ekimen ezberdin planteatzen dira eta abar. Nik uste gure herrietako eta hirietako kaleak gure kulturaren isla bat dela ere, eta azkenean militarrez, erlijiosoez eta monarkiarekin lotutako izena baldin badauzkagu horrek esaten du, ez? Ze hiri garen edo sortu nahi dugun zertan gauden, ez? Eta nik uste argi eta garbi islatzen du da oraindik ere espazio publikoak gure hiriak eta gure herriak patriarkatu bat dagoela, gaina oso lotuta kapitalismo eta katolizismo boteretsuenekin ere, ez? Eta hori kaleetan ikusten dela argi eta garbi. Memoria historikoa dela eta frankismo garaiko izenak ere kentzearena oraindik ere horretan gaude, asko dago egiteko eta beste hiri eredu bat sortu nahi baldin badugu, guretzako ezinbestekoa da ere kale izen beste eredu batzuk ere sortzea. Casilda Rodríguez badakizu dela Donostiako anarkista bat zen. Hori, gerra hasi baino lehenago oso aktivista zana, Donosti hartu zutenean tropa frankistak egontzan ere lehenengo hilaretan armak hartuta, bombakin ibiltzen zen ere, antifrankismoan, oso emakume berezia zen, nudismoa egiten zuen Kontxan, ekologista zen, eta gu emakumea eta hiria forotik proposatu genduen Casilda Rodríguezek izen bat eduki barra zeukala hirian, ez? Eta egian auzoan egin zen auzo ekimen bat eta Casildan argazki bat eta mural bat egin zen, Casilda liburu denda daukagu ere bere omenez ere izen hori jarri ziotela, eta emakumeak eta hiria foroak udalari egin zion proposamena edo eskaera kale baten izena jartzeko, eta ez da lortu. Ez da lortu, alderdi politikoak ordezkaritza daukaten alderdi politikoak erabakitzen dute denen artean ze izen jarri eta alderdi politiko batzuk oztopoa jarri dituzte eta ez dute nahi horrelako emakume batek publikoki izen bat aukitzea, eta guretzako hori oso larria da. Ikusi dezakegu ere,
Donostian argi eta garbi, periferian edo zentruan bizitzea oso ezberdina da. Auzo bakoitza dauzkan azpiegiturak, baliabideak, zerbitzuak ez daukate zerikusirik. Badaukagu beste proiektu bat dela puntu kritikoen mapa, ez? Eta argi ikusten dugu, bazterretan dauden auzoak askoz ere utziagoak egon direla orain arte eta saiatzen ari gerela hobetzen. Ez dakit kale izendegietan konkretuki, baina adibidez daukagu Trintxerpeta, Pasaia eta Altzan inguruan 5 milizianan izenak, bere garaian armak hartu zituztela frankismoaren kontra eta oso iraultzaileak izan zirenak eta ez ditugu ezagutzen. Baina ez bakarri donostiarrek, feministak ere ez genituen ezagutzen, ze invisibilidade egin dan, eta auzo horietan ere ez dauzkate izen horiek jarrita kaleetan. Ze importantea izango zen, adibidez, miliziana hauen izenak Altza eta bere auzoan egotea, ze hori da gertuko memoria, eta hori da importantea guretzat. Emakumeak eta Hiri Aforoarekin eta Maialenekin ere batera egin dugun lanketa honetan, nik uste gauza bat argi gelditu zaidana da. Bat, ez naukala ezagutzarik, ez dakidala oso gutxi ezagutzen ditudala emakume historikoak, adibidez, emakume eta Hiri Aforoak egin ditu hainbat paseo, emakume horiek ezagutzeko, eta hor badauzkago emakumeak, frankismo garaian antifrankismora lotuta egon zirenak, hezkuntzari ere lotuta egon zirenak, aldaketa pila bat egin zituztenak, baina ez ditugula ezagutzen. Ez ditugula eskoletan ematen, baina ez daukatela aitortzarik, iaia kaletxo bat, ez dakizek kale triste batean, eta ezer gutxi gehiago, eta niretzako, errealidade hori ikustea, niretzako gogorra izan zen, gaina izan da, hori gaina feminista izan da, eta berdintasun teknikari bezala, eta nik ez baditut ezagutzen hiritarrak, gai hauetan sartuta ez daudena, oraindik gutxiago, eta niretzako ez jakintasun hori hain argi ikustea, niretzako gogorra izan da, eta nik usteet horren aurka jumarra daukagula. 6% hori aldatzea, aurrera junala, geroz eta portzentai handiagoa daukitzea, eta benetazko memoria historiko feminista bat egitea Donostian. Azken finean, gure gertuko eta gure hiriko emakumeen ekarpenak, historiak ezagutzea eta gaina gero aitortza bat egitea. Guretzako hori da erronka eta horretan gaude.